Bueno, hemen aipatzen da aurreko ariketan aipatu den neutralizazio bera. Beraz, pixka bat gogoratuz zer izan den ariketa horretan agertu dena, izan da neutralizazioa azido sulfuriko eta potasio hidrosidoaren artekoa. Esaten da, aurreko neutralizazioan lortzen den gatzaren kontzentrazioa lortu behar dugula. Eta suposatuko dugu volumena batukorrak direla. Bueno, beraz, esan dugun moduan, aurreko ariketan, aipatu den neutralizazioa izan da azido sulfuriko eta potasio hidrosidoaren artekoa. Eta doitu dugu, hemen bi bat ipinita, bestela begiratu, aurreko ariketan eman duguna azalpena, eta lortzen da potasio sulfatoa eta bi molekula hor. Esan da aurreko ariketan 50 mililitro sulfurikotan, 50 mililitro disoluzio sulfuriko, azidoaren 50 mililitro sulfurikotan disolbatuta egon direla 14 gramo soluto, 14 gramo sulfato, azido sulfuriko. Eta neutralizatu direla potasio hidrosidoarekin, baina potasio hidrosidoan galdera izan da volumena, eta guk lortu dugu volumen hori 0,7 litro disoluzio, eta orain eskatzen dena da ia ze kontzentrazioetan geratzen den gatza amaierako disoluzioan. Beraz, nahaztu egiten dugu disoluzio biak, eta amaieran, ekuiko dugun volumena, izango da volumen bien arteko batura. 50 mililitro eta 0,7 litro. Beraz, dana litrotan adierazita, egiten dugun batura honetatik, ateratzen da volumen totala dela 0,621 litro. Baina eskatzen da, ia gatzak ze kontzentrazio izango duen volumen total horretan. Lehenengo kalkulatu behar duguna da, zenbat mol potasio sulfato eratu diren. Hori kalkulatzen dugunean, volumenarekin zatituta kontzentrazioa topako dugu. Lehen esan dugun moduan, guk neutralizatzen dugun volumena 50 mililitrokoa da, eta bertan 14 gramo sulfuriko daude. Orduan, volumen hori ez dugu erabili behar, zeia 14 gramo horiek bihurtuko duguz mol. Eta ipiniko dugu orduan, bat mol sulfuriko eta masa atomikoa, datua kalkulatut ekartzen dugu, 98 gramo sulfuriko, baina orain jakin nahi dugu zenbat mol potasio sulfato egongo diren. Erreazioan ikusten dugu erlazioa dela bat batekoa, mol potasio sulfato, bat mol sulfuriko bakoitzeko. Eta hortik lortzen dugu 0,153 mol potasio sulfato eratu direla. Kontzentrazioa eskatzen dalez, potasio sulfatoarena, egin behar duguna da, zatitu potasio sulfatozko molak volumen totalarekin, eta dagoagu 0,153 mol, zatituta volumen totalarekin 0,621 litro. Eta hor geratzen da, kontzentrazioa 0,23 mol litrokoa dela.